It'll be numbers that nobody can even imagine. We're going to get the drug prices down, not 30 or 40%, which would be great, not 50 or 60. No, we're going to get them down 1,000%, 600%, 500%, 1,500%. Adierazpen honek ikusitxe matematikako inarrizko kontzeptu batzune berri mongotzeko estatu batuetako presidentiai lehen hezkuntzako urte batzuk aldu zitxula emoten daueta. Donald Trump ezin da gauza bat 1.500, 600 edo 1.500 murriztu. Adibidez, insulinak, diabetikoentzat medikamentu danak, estatu batuetan $100 inguruko presizio dauke. Presizio hau 100 jeitsiko balitz, $0 balixotera pasatuko litzateke, eta beraz, 400 geixa jeitsiko balitz, guztira 500 jeitsiera hori eukitzeko, -$800 presizio imaginarisora pasatuko litzateke. Honek ez dauka esanka eta ez buru, ezta? Bueno, ondo pentsatuz gero, behar bada posible da 1.500 murrizketak izeti, zera honetako adierazpenak egiteko, seguru koefiziente intelektuala maila negatibuta jeizti ezinbesteko dela.